oso indartsuare bere postuan, ondo jolasten dau, oso kontundentea txoketan eta oso jokalari kompletoa. Oso kompletu erutze jata, bai kapasa da ekipua baloiakin dominatzeko eta gero defensiboki ere nik usteet gero eta fuerti da guala. Europan barriro sartuko direz, Championsean ibili direz, bueno, horrek daraman kompetizioak desgazte itxela, kopan semifinalak beha egin dauz, así que denboraldi oso ona. Puntuak hor daude, azkenia lortu Championsen sartia eta uste bere egintzat urte oso ona izan dela, danak kolektiboki oso ondo ibili dira eta uste miresgarri zela. Zelan urtetzen direzen kontrataketan, azkenean goiko jokalariek oso ondo jaten dira espazioetara eta hori oso ondo egiten dut. Batez ere batana batera jolazten dabela, ez? Bai defenditzu eta bai atakau ekipo guztisak itxen dau eta konjuntua bera peligrosua irutzeka eta usteet ekipo badala hori usteet ala beraien merita ondixena. Talde indartsu baten mundiote responsabilidadea eta ostras, esan aukera oso ona, baina responsabilidad handikoa eta egitezan ondo egiten ari da. Lehengo urtean ere Valentziakin inzaban urtea mirestekoa eta urtean ere lortu da baina ere hor dago eta usteet dakiten gutxixagatik eta emaitzak hor dagoelako usteet oso entrenare honda irutzea zaitu dela. Bat eta hutsu, gure etxak. Zero batekin usteet honda izango zela golik guk esen kajatzi eta gol batekin agerri irupuntua lortzea itxugun.